Antonio Fernando Irigoyenen testiguan zeira korriko dut bat. Frantsesen esklabutzaren ustarpetik ateratzera heldutako azkatzarietat hartuta, txalo eta bibaka poskidaz beterik ateratziren erritaraiei, 2000 bala baino gehiago disparatu zizkieten aliatuek gure etxearen aurrean. Ondoan, ateak indarka txikituta etxeetan sartu ziren eta bertan zegoen guztia, oztu edo txikitutakoan pertsona batzuk zauritu, beste batzuk egurtu, eta areago bakarren bat hil egin zuten. Inork ezin esplika lezake gaualdiaren izugarria, aliatuen bihozgabekeria eginiko triskantza. Gauertan eta urrengo egun eta gauetan eginikoak ikusirik, hilaren lauan iritik iaz egin duen baina, oraindik barrenean itzala, behin baino gehiagotan jarri zioten fusila paparrean, katua altxatuta tiro egiteko prest. Etxean zegoen guztia eta gainean aukean austu zidatenean, bizia salbatzearen San Vicente Eliz parrokiako sakristian sartu nintzen, Uztailaren 25ean preso hartutako ingeles eta portuges erituek babestu egingo nindutelakoan, azken batien haiek Neronek zaindu eta lagundu bainituen. Etxetik elizara nindoala, atzetik tiro batzue bota zizkidaten eta sakristiraino iritsita, atean guardian zeuden soldaduak zarrera galerazi eziten ez, ingeles zaiek Baioneta pioz parean jarri eta biziak entzeko mehatxua egin zidaten dirua ematen ez banien. Sakristiako bazter guztiek mietu eta hiru kaliz eta zilarrezko krisma untzi bat lapurtu zituzten. Handik ordu laurdenera koinata etorri zitzadan guztiz astindu eta egurtuta eta horren ondorioz hil egin zen. Etxea utxik lagata gauertan sakristian babestu zen, bertako giltzan nik bainaukean. Eta koinata bezala Donostiako eta inguruetako bazerri eta herrietan beste pertsona asko ere hil ziren. Eta hiltzen ari dira oraindik. Hilaren bian goizeko 10etan, bikario jaunari kopoia eta ostiak hartzitzala eskatzeko asmoz kontzeju etxera joan nintzen. Baina, han bikarioren ordez guardia ingelesa eta portugesa baizik ez nuen ikusi. Eta atzera bueltan etorrela, laun militar portugesez sustakaien zerazo zidaten eta laun batek emaniko erreal batzuek erauzi zizkidaten. Tabako guztia ere, bere zorrota guzti oztu zidaten. Kaletik ibiltzea zinezkoa zen, une oro eta kantoi denetan bizia arriskuan jarri gabe. Soldaduek gehiegikerietan segitzen zutelako baina alaz ere ahal izan zen bitartean eutxinio. Irailaren lauan goizpartean atera nintzen iritik. Sakristian ornamentu guztiak eta kopoiak ostiak barrenean laganituen. Gero sakristia itxi eta giltza hartu nuen. Elizan geratu ziren ingeles eta portugez preso erituak. Biateetan eta atarian 11 soldadu portugesek osatutako guardia. Ni handik irtendakoan sakristiako ateak behartu zituzten aliatuek, eta armailuak, tiraderak eta organoa berare txikituta kopoia eta ornamentuak ostu zituzten. Parrokiako liburuak ere mila pusketan urraturik aurkitu nituen, parrokian beraz, ez da ezertxo geratu, ez da kultu ospatzeko gutxieneko ere. Santa Maria parrokiako zerbitzuko zilar guztia elizako bobedan izkutaturik egon zena, aliatua sartu arte osori zegoen baina geroztik horien falta sumatu genuen. Nik esate baterako irian ostera sartu eta handik egun batzuetara parake ikustetatza unda bi parrokik miatu nituen. Santa Mariak eta San Bizentek egiaztatu nuenez,
suerte bera izan zuten, txikituta zeuden organoa, sakristiko tiradera guztik, parrokio liburuak eta areago, Aste Santuko pauso salagarriak, Felipe Arizmendik eskultore ezagunak egindakoak, arte ederren saletu guztientzat, obra bikainak. Uztailaren 23an edo 24an izan zen lehen dipsiko zutea, Arresiko kostatik gertuko etxeetan. Eta bi arma klasek eragin zuten zu hori, batetik, zetia zailek botatzen zituzten grana eta bomba zueragile ugariak, eta bestetik, aliatuei gazeluti frantsesek bota baina motx geratzen zirenak. Nola nahi ere, bai zu hori, bai koskatik gertuko etxeren batean frantsesek piztu zituzten bakan haiek ere, behingoan itzali ziren kontsejuak hartu zituen erabakiei esker. Harako hartan, irurogeita hiru etxe kiskali ziren. Geroztik, abuztuaren 21 arte, aliatuak bertan sartu arte, hirian ez zen zuzerik izan. Nik, aurrenekoz, Puyuelo kalean, kale nagusiko kantoian kastigatu nuen arrasean. Zua berehala zabaldu zen nunai, bizi-bizi, eta irailaren hiruan hiri osoa zutan zegoen. Zute hori ez zuten frantsesak egin, ez. Lehen zugarrak ikusterako haiek gazteluan zirelako. Aliatuak izan ziren zuen maliak. Neronik ikusi nuen aliatuak alezkale zebiltzala, pospoloak eskuetan, zuen maten etxeei, eta areago, San Bizenteko Elizako kanpantorrei ere. Horren zati bat eta tenploren eskuialdeko behe aldeko binabeak kizkali egin ziren. Hortik zua etzen zabaldu, ba, nabe nagusi egindoko arriz eginda dagoelako eta teiatuak gora odituelako, bestela hori erraustu egingo zen. Iritik atera nintzenean, gainean arropa eta burareko nini babaizik ez nera marrako, ez ziaten esarken du. Beste gainontzekoei ordea plazatik ateratzean, kanpo aldean eta bidean ere ordura arte salbatu zituzen uskeriak, soldaduak, erauzi zizkieten. Nik gau eta egun begira egon arren frantsesak, gaztelura bildu zirenetik, hiri gainera bombara granada edo beste ezer zu eragilerik, bota zutenik, nik ez nuen ikusi. Hiri honetan egindako bidekabekerien gatik, soldadu bakar bat zigortu zutela, ez da egia. Kontras, libre aritzeko lizentzia eman zitzaien. Areago atzenean, brigadetan lanean zebiltzen mandazainei ere, baimena eman zitzaien, sartu eta arpilatzen lanetan ibil zitezen. Eta hala egin zuten horiek.